Naia, Carlos, Aitzol, Unas, Nereko, Unintza, Maialen, Oiana, Ireber, Ailen, Maili, Selin. Kaixo, ongi etorri behasen ikastola. Ezotzen alde zuen? Behar zain erdin dau, Urbialde plazan. Ta gainea bain, debatxe ere badaukeu. Ezotu nahi alde zuen? Torri, torri! Ikusten zuen bezala oso hautia, eta liburu asko are. Bai, eta bakizu zer? Zer? Badakizu nortzuk etortzen euskera ikastea? Bai noski, aiza guraso taldekok. Oso ondo, Nas, baina bakizu hizkuntza refortzuko kebe etortzi hiela, ez? Ba, hartuko aldo liburu bat. Ez! Kaixo, hau da nekare zukaldari. Zer da ikastolako filosofien jangelei dagokionez? Kaixo, filosofie, jangelako filosofie, ikastolako beste arlo batzutan bezala, ekologi izaten dugu kontutan, jangelan, saiatzea, bazkari prestatzeko jaki, hornitzaile ekologiko ekartze izkidute, aliketak errutunetik ekartze ditugu, ekolapiko proiektu barrun gare sartuta, gure hornitzaile guztik, eta ekoizleek eta danak daude ekologiko proiektuetan sartuta. Ikastolako weben jartzen dala? Astero jartzen dugu, urrengo asten ze izango da, gurasok irakurri nahi badue, gero afarikin osakoan izateko. Kontatuko aldiguzu zure jangelako lan egun bat? Goizen hastegea lehendabizi haurtzaindegiko bazkarie prestatzen, haurtzaindegiko txikinak, goizeko 11etako bazkaltzen duen. Ordu, goizeko 11etako haien bazkarie prestau, txiki-txikinak, barazki purea, koskortzen dieneran haragikin nastuta, hori askokin edo arraiekin nastuta, jaten hasteie, pure ninda, hortzak atatzen nahi zaizkieta hoin dio, geho 12tan 2 urteko gelako bazkaltzen duen, eta gero aurrezkuntza eta lehen hezkuntzako momentuz, atorren urten bigarren hezkuntzako bai, baina oain arte horiek, gero 12 aldea, gestezeate bazkaltzea, eta hoi prestatzen. Hangelan sekartzen ematen duzu zerbeza? Hemen zerbezan izena dare, kamara hontan, 1, 2 eta 3, egia esan ez da itxur oso gelditzen, eta pain beharko ditut, baina ok ez die zerbezantzako, hemen ez dugu zerbeza iteatzen, baina aprobetxatze ditugu, ikusi ezakezun zela, fruta, aragie, barazki, gordetzen ditu hemen, ikusi, barazkik, hemen, bai. Saia zuzte jatezun, eta nolako izango zean, esango izut. Ondo jatea elikagai osasutsu, garai-gareko eta hurbileko jatea da. Eta ikastolan hoixe bultza nahi du Elikadura lantzeko natura zaintzaren ardura, zaborren trataera. Ikastolan gauza asko ikaste ditu, lantalde nahitza bai, erakutsiko aldien. Aspaldean zeu errati egutek iten, gu errati saiokitea. Oin berriz, hemen dauke urratien. Nola da gure saion izena? Adibidez, gure ikasle horiei elkarrizketak ikeizkieu. Bai, eta irrati azkain, badeu Andramendi kanal bat ere, gure bideoak eta ikusteko. Ikusi! Beiratzen paixo jozea deu!
tira, Ana. Gehiago jakin izan ezkeo, zatoz ikastola. Edota bizi